Bueno, kenketekin jarraitzen dugu. Lehen batuketak dugu, zein kenketak. Vale. Hemen ipini dut, kenketa dela kendu, jan, galdu, eta nahi dozuen sinonimo guztiak erabili aldozue, batez be ez dugulako egingo kenketak egitearren, baizik eta egingo dugulako kontzeptualizau beti. Hauz, bai? Edo ipintzen. Adibidez, 8, bai? Ipiniko dugu zer dien. Bai? Vale. Orduen, bai da egisa, dauela galdera bat, oso komuna problemetan eta dala zenbat gehiago. Eta zenbat gehiago hori entzuten dutenean, gehiago jartzen duenez, eta gehi erlazionatzen dute batuketarekin, beti egiten dute batuketa. Orduan oso importantea da, ariketa asko egitea mota honetakoak, eta erregletak horretarako oso ondo datoz. Baina, bueno. Orduan, lehen esan dugu moduan, kenketak, Brunnerren 3 pausoak egiten, egingo dugu, ipiniko ditugu 3 parte, 4, bat kentzen bot, 3. Dauzkat 4 hasieran. Kendu hori, batzuk egiten dute horrela. Beste batzuk egiten dute, bat kendu bio. Eta emaitza, hizkuntza matematikoa. 4, kendu, bat, berdin, 3. Bai? Orduan, beste material askorekin ere egin alda. Gauzia da, landu behar dela asko zenbakia martarraren posizioa, bai? Zenbakien posizioa zein dan, eta zelan zergaiti dauzen amarrekoak, zergaiti dauzen unitateak, bai, gero ulertzeko kenketaren kontzeptua baita ere. Bale, hartuko dugu Montessoriren mantatxo hau edo tapete hau, eta saiatuko gara egiten lehengo kenketak eraman barik. Erabiliko dugu nahi dugu materiala. Lehen batuketetan erabili duguz estampitak. Oin erabili aldugu. Erabili dugu honek. Erabili aldugu oinarria martarra, nahi duguna. Vale. Adibidez, 22 edo 24 kendu 12. Bueno, daukogu bi forma egiteko. Nik normalian egiten dutena da, honen berdina lortu biotela hor. Bai? Orduan. Berdina, zergaitik, kendu inbar dutelako berdina, alde baten da bestean. Orduan hau izango litzake, emaitza. Bai? Bale. Zuei etortzen baiatue beste forma bat, beste forma bat. Bai? 24 esan dut eta 12. Batzuk egiten dabe, kantitate berdinak kendu biotela hemendik eta hemendik. Hemendik bi eta hemendik bi. Baina hori gero eramanekin ez da ikusten nahi ondo. Bai? Oin kenketa bat egiten baldin magabiz, hau da. Beitu, nahi liburuan agertzen dianak egingo ditugu, manipulazioa erabilitza, bai? Ingo dugu, 426 keneun da 78. 400. Eunekoak. Bat, bi, 3, 4. 400, 36, bi, 3, eta 6 unitate. 4, 5, 6. Kendu behar dugu, bat, 7, 8. Bat. Beitu, hartuko ditute materialak. 7, bi, 3, 4, 5, 6, 7, eta 8 unitate. Bi, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Guk gure algoritmo tradizionala, kenketa erakusten dotzaguna da. Bale, hemen, kendu behar ditut, 8. Honen berdina. Kendu alditut? Bueno, hau honekin,
haunekin, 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 eta hemen sobran gelditzen dira. Hemen ezin die sobran geratu, ezta? Edo, lau, bost, sei, zazpi, zortzi izan dut, eta hemen izan ditut, sei, barkatu, bi, bost, sei, lau, sei, sortzi. Bale, kantitate, beti izaten jako, seirik kendu aldiako sortzi? Hau kendu aldiako? Ez. Batzuk hau ez dabe ipintzen. Bakarrik pintzen dabe lehengua. Ez liatzeko esaten dabe, eta esaten dabe. Seirik kendu aldiako sortzi? Ez. Orduan, hau transforma hoin biot. Noia kutsara, eta apurtu itxen dut amarrekoa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, eta transforma hau itxen dut, eta hau kutsara bialtzen dut, eta orduan honek, unitateak direnez honekin juntatzen ditut, bai? Eta orduan 8 kentzen ditut, oin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bale. Hemen 2, eta kendu behar ditut, 7. 2 ez barkatu. Bai, oin 2 dauz, bai. Eta kendu behar ditut 7. Ez dauzkat hemen 7 kentzeko, orduan hau transforma oin biot, hemen dik 10 ertatzen dira. Hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, bederatzi, eta 10. Eta hau aldatu zen dut. Ordan, 10 horrek bi honekin, 12. Eta hori kentzen ditut, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bai. Eta hori, dauzkat, bat zendu biot, eta maitza izango litzateke, hau. 2, 3, 4, 5, eta unitate honek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 5, 8. Bai? Hori, da guk esaten dotzaguna gero, hizkuntza matematikora pasaubia da. Irudia kasu honetan, ez dugu egiten. Bai? Direktamente hizkuntza matematikora pasatzen da. Bai? Ipini dugu 426, ken 178. Orduen. Bai? Lehen esan duguna, 6 kendu aldotzazu 8? Hau da azkenien betiko algoritmoa, ezta? Ez, orduan zer egin dugu, hau transforma egin dugu, inaldugu pausuka, Eta, bueno, hau zenbaki ondizla da, ezta? Eta orduan, hemen indugu transforma eta zema geratu diezor, 2. Eta transforma dugu unitateetan, 10 unitateetan, gehitzen diogula 6 honi eta dekogu 16. Eta gero 16-rik kendu dutzagu 8, dala 8. Hemen indugu berdina, transforma egin dugu, eta horregaitxik hemen irten dira 10-10-eko, junta dugula 12-ki, eta orduan hemen irtetzen da 5, barkatu. Eta 3 bat, 2.